Andoni puntu bat erantzungo digu. Ni jarriko dio, eta beak interneten erantzundakoa zaki buruz dakin edo papelen irakurrita ingo. Papela. Orduan puntuak, onela zio neurri handiko puntua zen. Buruak gauza bat esaten dit, eta beste bat bihotzak. Erabakirik ezin harturik, zentsazio arrotzak. Zugan pentsatzen egun osoa, baina zertan egon lotxak. Pausu aurrera beldurrik gabe, utikan izerdi hozak. Buruak gauza bat esaten dit, eta beste bat bihotzak. Gorputzeko bi atal izanik, ezin inoiz izan hotzak. Biak ditut nik horren ezagun, ta biak horren arrotzak. Buruak mugak jartzen dizkigu, traba beldurreta alotxak. Bihotza ikasu egin ezkero, loratuko du laharrosa. Eta zuen botoa kontutan hartuta, bai, badakigu zeintzu diren bai talde zein bertsolari gustokoenak. Eta gaurko final honetan, zuen ustetan gustoko izan duzuen taldea, Davidetik etorri den Minutzea taldea. Eta bertsolari gustokoena, Davidetik etorri den Joki Murua. Hirugarren, 176,75 punturekin, Bek bertsolaritza ere krisia. 177 eta puntu erdiarekin, Oiarak taldea. Iazinak Imurua etorri zan, hori bai lehendakari. Aurten dirurik nola ez dagoen, pitu hau kantuko ontari. Beti giro ederra, bertsoa naiz zan okerra. Eutxiz jai giroari, zorionak eman behar dizkiogu, zikloan parte hartu duenari. Zorionak eman behar dizkiogu, zikloan parte hartu duenari. Azkak abroiak konbentzituta, kontarare apuntatu, eta nik ez dakit nolatan baina finalera ailegatu. Naiz estuasun talarri aldi batzuk ditudan pasatu, merezizuen gozatu degu alabeharko onartu. Eta datorren edizioan albada errepikatu. Albada errepikatu. Hilabetean, holtza gainean, 45 artista, umore ona, bertso ederrak, ziri sartzeak, ta txispan. Gabiri aldera txapelak ies, ez dira jardun erdizka, urte betean entrenatuta, azbedi erre konkista. Saioa bukan airet Gabiri,
mila zorion esan da. Gaur gaztelekun azegiroa, kasi egindu estanda. Biba haudena antolatzen fin, aritu zeraten banda. Eskerrik asko gaztelekua, plazerra undi bat izan da. Aio entzule urrena holtzan, izango da zure txanda. Zeinen polita, zeinen ederra, hemen dagon argazkia. Denbora behingoz aztu dugu, tartu dugu guk astia. Umorean merke zegoen gaur, ta txapela garestia. Gabiriarrei mila zorion, atzerritar abestia. Gutxien inporta zuena, genuen erabakia. Hemen txapelduna degu, hemen dagoen guztia. Burua utxik daramaguguk, eta beteta saskia. Afarion bat guk egiteko, badaukagu aitzakia. Hirugarrenak gelditu gera, hausen nere gogoeta. Zorionak ba Gabiriarrei, zinez onenak dira eta. Baina hemendik benetan noa, nere ametsa beteta. Gaztelekua izan da gaurkoan, niretzat ba anoeta. Eta golikan onena noski, gure Juan Joren txurreta. Kabea izan da, gaur hementxe kantatzea. Villarrealek gogoko du, urretxura etortzea. Sorterrira etorrita, txapela borrokatzea. Bertxolaritzari hemendik, barkana zazu ezatea. Bakarriz geratzen zait ba, zuek denoi eskertzea. Karmele maita izaro, ta amago goratzea. Kriston familia daukat, ez dau gehiago eskatzea. Gehiegizkoa litzateke, txapela era. Gustora noa hemendik, gainera horrela. Eta zuei bazer esan, latzak zaretela. Naizta Gabiri aldera, dijoan txapela. Dena eman behar izan dugu, ezin zan bestela. Naizta Gabiri aldera, dijoan txapela. Besteek merezi dute, hirurok bezala. Kuko giroa izan dugu edarra,
barka hua botxean edukan dardarra. Gabiriko juliganei, animatu duten danei, gure bertsoena ez da izan ezer, danoi mila esker! Gabiriako buioso hauek, hauek dute talentua, hauen txalota buia artean, haze momentu estua, baina sari hau jasotzekore, ederra degu lekua. Hainbat urtetan, hainbat gazteri, eman diete jatua. Eskerrik asko bi herritarroi, mi esker gaztele.